Krisi ekonomiko eta finantzieroa dela eta pentsatu dugu prentsaurreko bat ematea eskualdeko herri guztitan, Eusko Alderdi Jeltzale bezala mozioak aurkeztu nahi ditugulako. Mozioak aurkeztu nahi ditugu krisi ekonomiko hori dela eta iruditzen zaigulako jendearen ondoan egoteaz gain irtenbideak eman beharren gaudela. Euskal Herriko eta estatuko beste zonalde batzuk baino hobeto egon arren krisi egoera hau pairatzen nahi dela gure eskualdea eta eskualdeko egoera hobe hau Goieki eta Goierriko herrien ekintza fundaziotik egindako lanari esker, elkar lan horri esker dela uste dugu. Eta alde hortatik udalek eta eragile ekonomiko zein sozialek beraien eskuetan dituzten baliabide guztiak erabili behar dituztela. Horren karira esan, 2012ko maiatzaren 23ko dataz Eusko Jaurlaritzak diru laguntzak atera dituela, 14 milioi inguruko dirua bideratuko duela, diru laguntzak emango ditu eskualde ikuspegitik beti ere enplegu plangintzak egiteko. Plangintza horietan parte hartu edo ez. Alde hortatik gure mozioak, Eusko Alderdi Jeltzaleen mozioak tokian tokiko herrian 3 puntu edukiko ditu, eta lehenengo puntuan eskatuko dugu udalgintzako plangintzetan lehentasuna ematea diru eskaera hauei, eskualdeko enplegu planak sustatzeko plangintza hortan udal horrek, tokian tokiko udal horrek parte har dezala, eta azkenik Eusko Alderdi Jeltzalek duen esperientziagatik dagokion udalari eta eskualdeko erakundeei beraien lankidetza eskaintzen die, aintzat har dezatela eskatzen die, eta gure lanerako borondatea egoera zail honetan beraien disposiziora jartzen dugula. Galderaren bat baldin baduzue, eiteko.